Eskerrik asko etortzeatikan hemen bildu gea udalak hartu dugun erabaki baten Burdina taldeakin hitzarmen bat lotu du. Eta orduan gaur aurkezteragoaz karobien konponketa eta datorren urtean, laurengarren urte horren egiten du, amazak bilagunakin bat egin zuela eta orduan karobien rekorrido txiki bat osatuko dugu eta hortako lanan berri Ander Burdina taldekoak emango du, eta gero Maitek esplikatuko du datorren urteako dazkaun egitasmoak. Aurten egindako lana izan da, gehien bat jendea ikusita hemen. Jende ibiltari asko ibiltzen dira, eta bai korrikalari asko ibiltzen dira, nahi genuen zen aurreneko gauza herritarrak dianak ikustaraztean nun dagoen karobia, ez? Pixka bat atentzioa deitzeko, ez? Bai gu lanean gendenean, eta baita ere pixka bat gaineko belarra eta kendu dianean, eta pixkat ikusteko aukera gehiago eman dienean, jendea konturatzea, hau ez dala belarra bakarrik, baizik eta bere azpian, ondoan, hau da, ondare bat dagoela, eta ondare horrek esplikatzen duela zer gaiti dagoen hemen, ez? Azkenean daka ura, pixka bat laguntzezuna, termorregulatzen, beroak eta zeanean, bertako sua regulatzeko laguntzezuna, baita auzoko entzat karea sortzezuena, bai karearri eta egurra lortzen zuena, bai material konbustio bezala erabiltzen zutena, eta horre bidez, pixka bat lortu duna da kontestualizatzea zergaiti dagoen hemen, eta kontestualizazio horretan emate importantzia karobi honi. Karobi honetan lortu dena da pixka bat honen fatxada aurrekoa eginda txukundu, harriak eta berriak jarri dira, eta pixkat egin dana da kokapen zehaz batzuk zuzendu dira, pixka bat egin dana da ikusgarria lortzea, eta lortu dana da proiektu hau finikitatzea. Hau aurtengo lana izan da, hau da karobia materialki guk egin deuna da lana bukatu, eta ja urrungo urteako izango da, pixka bat divulgazio lana izango da, ez? Bai, divulgazio lana, lehenoeneko esan duen bezala izango dela ibilbide bat sortzea, jendeak ezagutzea, hau ez da bakarrik nik paseatzeko erabiltzen deneten leku bat, baizik eta nik ikasteko aukera dakatena, eta pixka bat jendeak konturatu dezala, konturatu daiteke da, nola dagon kokatua zonaldea, Aran Erreka inguru hau. Eta, pixka bat eskertu nahiko nuke, bai, udaletxeari, beak guregan konfiantzia eukitzeatik, eta baita ere aurretik, 1994an, Arantzadik gure aurretik lana egin zuena, eta pixka bat guri beak egindako dokumentazioetatik, pixka bat guk ere oinarri bat jarraitu dugu, eta pixka bat guk ere oinarri hortatik guk gure idatziak egiten da jarraitu dugula, ez? Pixka dokumentazio hori garatzen jun gehala. Eta, denagatik eskerrik asko, zortzeagatik. Kaixo egunon, Anderrek esan duen bezala, udalak egin nahi zuena zan karobiak berreskuratzea, ez? Ez da lehenengo aldia karobi hauek konpontzen dienak, baina bai izango dela lehenengo urtea sinatuko duguna Burdina taldekin hitzarmen bat karobi hauek mantentzeko urtean zehar, belagunaldi desberdinak jakin dezaten zer ziran karobiak, ez ziola labeak erabiltzen zituztenak baserriek, non kareharria eta egurrabeak oso ondo esan duen bezala erretze zienak, eta hortik kareirizia lortzen zuena, bai lurrak ongarritzeko, bai baserriak markotzeko eta ikuluak eta garbitzeko. Eta irutzi zitzaigun ondari historiko hau galtzea penagarria zela, ez? Eta hortarako beraiekin harremanetan jarri ginen, eta ikusi dezuen bezala oso txukun eta dotore gelditu da. Nahi duguna ere bai da Aran Erreka bide hau ere pixkate txukunduta tondu. Datorren urtean jarriko dira panel informatiboak, eta hemen bisita batzuk egin eta jakeat jendea paseatzen datorrenean ikusi dezan ze gauzak ditugunez, askotan pasatzea gehala eta belartartetan ez ditugula ikusten gure Atxon Birramon eta erabiltzen zituzten labe hauek.
eta hoxe izan da gehien bat, hitzarmen bat lotzea beraiekin, eukitzeko, mantentzeko karogi hauek, eta ondarea ez galtzeko, ez? Begiratu behar dugu zuluan, abezak dago, bai, garbitu behar dugu pixkatoi, Vamos a quedar aquí, lo tiramos para atrás, miramos a la caída. ¿Vale? Picar es, begiratu behar dugu, hau, harrilla da, ez? Harrilla. Darra harrillo. Eta hemen daukagu, txorrizko.